Toto da Joselu eta Mai lotzeko dagoen lokarri, azken lokarria. Toto nire ustez tragikomedia bat da, gaur egongo tragikomedia bat da. Bost minututan edo zein bikotek eukileikien diskusio potente bat da. Guk ordu betean egiten dugu, baina azkar pasatzen den alako diskusio bat da. Ustu egiten dugu gure beldur eta min guztiak, hori da Toto. Ba, Toto ematen du aukera ere gizarte moderno honen arazo modernoei ere heltzeko, ez. Eta horietako bat izan leike, ba, egun gerota joera handiagoa dago animaliak edo ba, humanizatzeko daukagun joera hori, eta betidanik egon den joera ere, ba, gizakiok animali gizaera hartzekoana, ez. Nik ni parekatzen dut udan Portaventurara goazenean, Portaventurara joan, eta azten gainean atrazio guztietan montatzen, bukaerara iritsi arte, hori da Toto. Nola esan, montaina rusa edo antzeko zerbait den antzeslana da, emozionalki gora bera handiak dituena, erritmo bizia, eta bertan ba, alde batetik barre, eta beste aldetik baita ere ba, pentsatzeko denbora edo aukera ematen diguna. Hau da, gizartearen isla bat, baina antzerkiak ematen dio errealitateari ikuspuntu artistiko batetik ikusteko aukera, ez? Ba, bizitzan tragedia direnak antzerkian publikoak antzerkiari esker komedia bezala ere ulertu ditzazke, eta orduan ikuste dut Totok hori ere izango duela parre egiteko aukerazko.